Gaur aurkeztuko dugun gidak dauka jatorria Gipuzkoako Foru Aldundiak babestutako proiektu batean. Proiektu horretan berez hasi ginen definitzen talentua zer zen. Horretarako egin genuen olako saio parte hartzaile bat, ikuspegi prospektibotik ere bai, apur bat aurreikusiz 2030ko Gipuzkoa. Eta bertan parte hartu zuten eragile ezberdinek, bai industria, osasun, hezkuntza, kultura arloko jendeak, eta hortik zehaztu genuen talentua zer den, eta ikuspegi horretatik 7 dimentsiok osatzen dutela talentua. Bai, sormena, pentsamendu kritikoa, pertsona kooperatiboa, ekintzailetasuna eta abar. Gida honetan saiatu gara oso ikuspegi didaktikotik eskaintzen printzipioz hezkuntza zentroetan talentua eta talentuaren dimentsio horiek jorratzeko estrategiak. Orduan bertan topatu ditzakegu estrategia proposak aukera moduan planteatuta irakasleek euren hezkuntza zentroetan talentua sustatu ahal izateko. Liburu honetan pauta batzuk jaso ditugu orokorrean dimentsio honek lantzeko, baina garatzen edo sakontzen jarraitzeko ikastaro bat eskainiko dugu. Ikastaro hau doan izango da eta modu irekixan, hasiera baten froga piloto baten eta gero mock eran irekixan egongo dana. Hortaz aparte, webinar batzuk egongo dira ikastaroren bueltan antolatuta, baina modu librean parte hartzeko aukera egongo da. Bertara izene batea egongo da eta dimentsio bakoitzarekin lotura zuzena izango dute.